Grabatzen ari garen unean gaueko 12 izateko 26 minutu falta diren honetan, Osasunak eta Bartzelonak sadarren jokatu duten eSports Ligako laugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Bartzelonarentzat izan da, bat eta biko emaitzarekin, hasieran esango dugu, hasieran 45. minutuan Jules Koundek ipini du talde kulea aurretik, gero Tximi Abilak berdindu du 76. eta Robert Lewandowskik sartu du garaipenerako gola 85. minutuan. Hamaikakoekin hasiko gara lehenik eta behin, eta Osasunak lehenik eta behin esango dugu Brujasen aurka Belarrondoko latza jaso zuela ostegunean, izan ere galdu egin zuten Nafarrek eta horren ondorioz Conference Ligatik kanpo geratu ziren, eta norgehiagoka horren desgastearen ondorioz gaurkoan Jago Arrasatek 9 aldaketa egin ditu norgehiagoka horrekin alderatuta. Aitor Fernandez izan da tepean, Jesus Areso izan da eskuinegaletik, Juan Cruz ezkerregaletik, Katena eta Errando izan dira atzealdearen erdialdean, gero hiruko lerroa osatu dute Iker Muñoz, Pablo Ibáñez eta Aimar Orozek, eskuinaldetik izan da Ruben García, ezkerraldetik Jose Arnaiz eta goian golaren arduradun Raúl García Deraro. Eta Bartzelonak berriz aldaketa bakarra egin du bere aldetik. Ter Stegen izan da tepean, Balde jokatu du ezkerregaletik, Sergi Roberto eskuinegaletik, Christensen eta Kunde izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Oriol Romeu, Ilkay Gundogan eta Frenkie de Jong izan dira, eta goian Gabi ezkerraldetik, Lamin Jamal eskuinaldetik eta goian golaren arduradun Robert Lewandowski. Beno, egia esan norgehiagokan bi taldek eduki dituzte euren momentuak, norgehiagoka hasieran Bartzelonak bere jokoa dominatu nahi izan du eta ia une oro Osasunaren zelaian zegoen, baina Osasuna ongi eusten zen, bai Iker Muñozek, bai Pablo Ibáñezek, bai Katenak, bai Errandok, orokorrean oso norgehiagoka egin dute eta hor bikain eutsi diote Bartzelonaren eraso horri. Esango nuke gainera eta esatera ausartuko nintzake hor Osasunak, pixka bat Bartzelona tanteatu nahi izan duela, ez? Behar bada ez du oso goian presionatu, behar bada Bartzelona askoz ere intentsitate handiagoarekin atera da, edo behintzat golaren bila joateko desio gehiagorekin atera dela esan genezake, baina lehenengo zati honetan nik uste polemika handi xamar bat egon dela, eta hori izan da 33. minutuan Lewandowskiri epaileak txartel horia atera dio, baina esango nuke aurretikan ere antzeko jokaldi bat egin du, egia da areatik askoz ere urrutiago eta zelai erditik askoz ere urrutiago izan dela, baina falta berdin egin dio eta hor falta soilik adierazi du ez dio txartelikan atera, eta nik uste behintzat alde horretatikan Robert Lewandowskik kalean egon beharko zukeela epaileak beste modu batera interpretatu du, eta noski hemen epailearen iritzia da balio duena, baina horrek nik uste ostean baldintzatu duela pixatxo bat norgehiagoka ere. Ordurako Bartzelonak bere unea eduki du, baina Osasunak ere bere uneak eduki ditu, erasoan aritu da, batez ere Jesus Aresoren norgehiagoka azpimarratuko nuke, izan ere jokalari nafarrak orain arte ez ditu minutu asko eduki Osasunarekin, eta gaurkoan erakutsi du benetan Nacho Bidali postua lehiatzeko oso aurkari duina dela, zalantza izpirik gabe, eta baita Ruben Peñari ere, Jesus Areso gaurkoan, bai erasoan eta bai defensan, norgehiagoka oso ona egin du, eta hori azpimarratzekoa izan da. Gero, bai aipatu beharko nituzke, bai Pablo Ibáñez, Aimar Oroz eta Iker Muñozen ausardia, batez ere Iker Muñoz eta Aimar Orozen ausardia. Iker Muñoz iaia une oro area ertzean zegoen, baloi asko burrukatu ditu, burrukalari ibili da Osasuna ohikoa den modua, noski, eta Bartzelonaren aurka espaldi mazara burrukalari aritzen oso zaila da kulei irabaztea.
eta bere unea ere esan bezala izan du, baina Bartzelona hor oso ongi defenditu da. Egia esan Xabiren taldeak ez du partida distiratsua egin, hor Lamin Yamal edo Gabi behar bada garrantzitsuak izatera deituta zeuden jokalariek ez dira asko nabarmendu, baina orokorrean partida txukuna egin du, partida zuzena, Frenkie de Jong, Ilkay Gundogan, behar bada Gundoganek espero nituena, baino baloi gehiago galdu ditu gaurko honetan, baina kontua kontu Bartzelonak norgehiagoka ona egin duela esan genezake, eta 45. minutuan iritsi da Nafarrentzako lehen belarrondokoa, ezta? Lehen zatia ongi amaitzen ari ziren, baina azken jokaldian Ilkay Gundoganen erdiraketa baten ondorioz, Jules Koundek benetan maisuki errematatu du eta sekulako partida jokatu du Frantziarra gaurkoan. Nik uste Araujo eta Koundé itzultzen direnean Bartzelonaren defentsa oso gogorra izango dela, orain Christensenekin ere bada, baina nik uste Araujo itzultzen denean hori gainditzea benetan oso zaila izango dela, eta Jules Koundek maisuki jaurti du buruz eta Aitor Fernandez barkatu bikain gainditu du, hori zaplasteko handi xamarra izan da Osasunarentzat, baina harritzekoa bada ere, Jagobak ez du mugimendurikan egin, noski oraindik ere behar bada Brujasen aurka jokatu zuten jokalariak oraindik ere ez zeuden gaur jokatzeko. Bartzelonak Villarrealen aurka irabazi zuen aurrekoan 3-4 emaitzarekin, eta Bartzelonak egin ditu lehen bi aldaketak, hain zuzen ere 59. minutuan Lamin Yamal kendu du eta Ferran Torres atera du. Lamin Yamalen norgehiagoka esan dugu oraindikan ere 16 urte dituen ume bada, gazte bada, nerabe bada, eta oraindikan ere pazientzia handi eduki behar da. Espainiako selekzio absolutuarekin deitu du Luis de la Fuentek, baina oraindik ere oso tentu zibil beharreko proiektua da Lamin Yamalena. Kontua kontu gaurkoan bere gauzatxoak egin ditu, Bartzelona gainera irabazten zijoala joan da aulkira, eta beraz bete duela iruditzen zai bere lanarekin, eta Ferran Torres atera du. Ferran Torres azken norgehiagoketan oso ongi jokatzen ari zen, gaur behar bada ez du distira handirik atera, baina horixe izan da gako. Eta gero Sergi Roberto kendu eta Joao Cancelok debuta egin du. Sergi Robertok, gaurkoan ez da asko agertu eskuinalde horretatik, Baldek ia Bartzelonaren hegaleko lan guztia egin du, eta Sergi Roberto esan ez da asko agertu gaurkoan, baina bere atzealdeko lan hori ongi bete du, eta horren ondorioz Bartzelona bizirik iritsi da bigarren zatira egin batean. Eta Joao Canceloren inguruan esan behar dena da, Joao Cancelok norgehiagoka oso ona jokatu duela 59. minutuan, ia ordu erdi izan du Xabiri zer izan daiteken demostratzeko, eta iruditzen zait Bartzelonako eskuinegaleko jokalari titularra bera izango dela. Joao Cancelo zalantzari gabe horre egin du, erdirak eta oso onbat Lewandowskiri buruan ipini diona, eta Aitor Fernandezek bikain atera duena horrera kutsi du pixka bat. Ze kalitateko jokalaria den, bera atera denean gainera pixka bat Osasunako atzealdea ere nahasi du, atzealdean ere finibili da, eta Canceloren debut ona. Gero Osasunak aldaketa hirukoitza egin du, alde batetik Ruben García kendu du. Ruben García gaurkoan saiatu da, garrantzitsua izatera dituta zegoen jokalari bat zen, saiatu da egal horretatikan erdiraketak ipintzen Raúl García errematatzeko, baina behar bada zehaztasun gutxi eta Bartzelonaren defentsako hain lan onak ere horretan eragina izan du, eta Ruben García nahiko desagertu da ikusi gu. Kike Barjatera da, Kike Barjak ere gauza handik egiteko aukerarik ez du izan. Gero Jose Arnaiz, behar bada norgehiagoka hasieran hobeto aritu da, gero pixkanak itzaltzen joan da, baina oraindik ere uste dut lehenengo norgehiagoka zuela titular moduan, eta oraindik ere minutuak behar dituen jokalaria da Jose Arnaiz. Budimir atera da gero, baina Budimirrek ere ez du aukera handirik izan, eta Raúl García kendu du ostean 62. minutuan gaur titular. Normalean ez da izango, noski gaur salbuespen modura titular aritu da Bartzelonaren aurka, baina ez du bere eguna izan Raúl García del Arok, eta gero Tximi Abila atera du. Gero hitz egingo dugu Tximitaz, luze eta zabalago. Eta 72. minutuan Pablo Ibáñez kendu du. Pablo Ibáñezek, Osasunak erasoan egon behar zuenean behar bada gaur ez da inbeste egon, Muñozek eta Imar Orozek protagonismo gehiago izan dutela esango nuke, baina Pablo Ibáñez
beti da jokalari garrantzitsua eta Jagobak hori baloratuko zuen noski, eta gero Monkaiola atera da, Monkaiolak ez du ja ezertarako aukerarik izan. Eta 76. minutuan iritsi da Jesus Aresok pasea egin dio Tximi Abilari eskuinen galetik, esan du Aresok sekulako norgehiagoka egin duela eta gainera pase batekin amaitu du, benetan norgehiagoka biribila bikaina, eta Tximi Abilak areaz kanpotik sekulako zartako eman dio. Tximi Abila da jokalari bat, behar bada atzealdera joaten baldin bada sarrera oso gogorrak egiten dituena, behar bada alde horretatik gorrotatu izan daitekena, baina gola bere zenean du, erasotze hori bere zenean du, eta horrek egiten du hain arriskutsu jokalari hau, eta gaurkoan areaz kanpotik sekulako gola egin du, iaia bizkarrez atezainari begiratu gabe jaurti, eta zutoinean eman du lehenik eta behin, eta gero barrura sartu da. Ter Stegen ez da mugitu ere egin, eta Tximi Abilak 76. minutuan Osasunari puntu bat ateratzeko esperantza eman dion gola egin du. 80. minutuan Jesus Aresok kendu du, eta Nacho Vidal atera, hor Jesus Aresok gaurkoan izan du lehen norgehiagoka Osasunarekin denboraldi honetan. Esan dugu partida ona jokatu duela Aresok, eta Nacho Vidalek ez du aukera handirik izan. 80. minutuan Joao Felix debuta egin du Bartzelonarekin, Oriol Romeu kendu du. Oriol Romeuri oraindik ere pixka bat geratzen zaio Barçan egokitzeko, titularra da, Xabik konfidantza dauka beregan, erakutsi du jardunaldi hauetan, baina oraindik ere erasoko joko horretarako, eta naiz eta ez dagoen horretarako songi egindan, ikuste presentzia gehiago izan behar duela, atzealdean oso zendu ikusi dugu, baina nik uste erasoko jokaldi horietan ere presentzia gehiago izan behar duen jokalaria dela Oriol Romeu, eta Joao Felixek, atera da, baina 10 minututan ez du ezer handirik egiteko aukerarik izan. Eta gero, 82. minutuan zori gaiztoko jokaldia etorri zaio Osasunari, izan ere De Jongek oso pase ona ipini dio Lewandowskiri, Katenak ez du ongi neurtu, eta Lewandowski bakarrik zegoela, Katenak kamisetatik heldu, Lewandowski lurrera bota da, eta epaileak penaltia adierazi du, hasieran txartel hori atera dio, gero ordea barrarekin zuzendu eta gorria erakutsi dio, eta ondorioz Osasuna 10ekin geratu da. 85. minutuan Maisuki sartu du gola Robert Lewandowskik, eta hortxe amaitu da norgehiagoka Osasunarentzat. Pena, izan ere gorritxoek norgehiagoka duina jokatu dute, kontutan hartuta ze nolako norgehiagoka batetik antzeto zen, Brujasen aurka partida oso gorra, gainera kolpelatza, baina hala ere lehiatu dute, erakutsi dute gorritxo berriz ere orgoian egoteko hautagaiak izan daitezkeela, eta Bartzelonak Real Madrilen lasterketa jarraitzen du, eta oraindik ere bizirik daude kuleak. Osasunak bat, Bartzelonak bi, hauxe izan da esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan agur.